Ainhoa Erola Aramburu, Andrearen zinemoki karra. Bai, arratsaldeon, ongi etorriak. Andaingo zinegotzi lanetara, eta legeak agintzen duenez, zin eta zure kargoa zin egin behar duzu. Bai, beraz, dagoen formulari zin egin edo hitz ematen duzu Andoaingo udaleko zinegotzi karguaren egin beharrak leialtasunez betoko dituzula eta konstituzioari estatuko oinarrizko arau izaki men diezula. Beraz, udaletako zinegotzi aldarrikatzen zaitut. Beraz, ofizialki kargu hartu duzu, baina zorionak prometema bezala.